bakarrik suerte kontuen, baizik eta bakoitzak tokatzen datzon eremutik, ahalik eta bertzilorik honen emotie. Arrantzaileek berien beharko dago, zuzendaitzatalde berien, patroiek eurena, eta bakoitzak, arraunlari bakoitzak tokatzen datzon postutik bakoitzak beriez. Edo bai, pisinuen intxarra bai, ez da? Bakoitzak dakun esparrutik ia badakigun emote geure bertzinorik onena. Eta gero talde moduen, eskotan esaren da moduen, ez da? Kamiseta hori sentitie, urdin hori sentitie, berrioko krizela sentitie, berrioko talde sentitie, berrioko jentie, berotasune sentitie, geure arraune eta geure geizateko moduen sentitie, hori nipenzatu importantia da bai, talde moduen emaitzarik honenak lortzeko, beraz, aurten espero dut talde zento ikustie, giro naukitzie hori importantia da, zerazkinien lan bat egiteko giro nien betide emaitza horiek erortzen die, beraz, giro naukitzie, espero dut, eta beste barik, lortu behar izan emaitzak egitzie. Bereziki nahi dugu detaile bat eduki, pertsona batea eskuaz dagoena egunero lanian, eta ez dut zauna eskertzen, dago izia beti atzian, eta emoten dago ez da garaitzen ezer, baina zako dana da, eta detaile bat nahi dugu ekipoko bat, blokeaz. Eta etorri bezala. Aurrea itzen garen bezala, Bermearriaren izena eramatea uste dut ni ardura handia bezala hartzen dudala eta gauza handia dela. Benetan gustu osoarekin egiten dudala eta gehien bat herri honetan hasieratik oso ondo sentitu naizelako eta espero dezagun aurten ebai esan dudan bezala, berriro ere hor goi-goian mantentzea, hor goi bandera hundien atzetik borrokan eukitzera almena behintzat, eta hau da ibai eta gora da nio.